Ojo. Hanka batan. Hanka bat lehioan zintzilik. Iep! Haupa! Ze moduz? Ondo eta zu? Oso ondo! Zertan naizea? Hemen kotillatzen pixka bat, kafe hartu bitartean. Ba, zer izela gozaltzen? Ba, ez, orain gozaldu beharko dut. Badaukazu zerbait? Zuretzako? Bai. Bai, konpartituko dut. Vale. Zure izena? Jone. Jone. Zurea? Zuaitz. Zuaitz. Urte askotako? Berdin. Igo naiteko orduan? Bai, noski. Iepa! Kaixo. Kaixo? Opa. Horrera. Ikain, eskerrik asko. Oso ondo. Hemen txedago. Gurina. Gosaria? Bai. Mantekilla alemana da. Alemana? Bai. Da izena? Bo, hortxe, gauer. Edo oma. Zein da. Bauer butter. Bauer butter. Gauer bauer butter. Bai. Ados. Eta zertarako da ona gugina goizetan? Hauzona da artikulazioetarako. Artikulazioak? Bai. Osa, zerak eta... Bai, hostiari, bai. Txorkatillak eta... Hori da. Denetarako. Bueno, hasiko gara? Bai. Ni hasiko naiz? Hasi. Hori gara. Konbretan ez? Behar duzu? Horrela ez dizu ez ere egingo? Osa, artikulazioetan botatzeko ez? Zu horrela ematen duzu etxean? Gurina? Edo jaten duzu? Ni jan egiten dut. Ados. Vale. Okeizki ulertu dut orduan. Baina hola, gurina besterik gabe jaten duzu edo zerbaitekin? Tostadekin. Berotzen, daude. Ados. Hartuko ditut. Horrela bai. Logika egin. Karo. Gehiago ere jarri dezakezu, Laguna hobe hasten da. Listo. Hona egin? Berdin. Bukatua gosaria. Ez, hau entrante bat zen. Horrein garrantzitsuena falta da. Hau entrantea? Bai. Zer dago bigarren? Ikusiko duzu. Ojo! Gol bat, gol! Bi, bai. Gol? Potxak. Betiko potxak. Potxak? Potxak. Ojo! Bai. Gozaltzeko potxak? Bai. Haro energia behar da, goizean goiz, eta ze hobe potxak. Baino. Potxak? Potxak. Potxak tipikoa dira garesen, ezta? Bai. Hona egin jone. Bon apetito. Listo, nahi goz, Gozalduta. Gurina artikulazioentzat, eta potxak... Energia hartzeko. Energia hartzeko. Energia zertako adibidez. Nire kasuan dantza egiteko. Dantza? Bai. Bueno, nik ere energia badukat, dantza egiteko. Erakutsuko dezu nola egiten duzun dantza? Bai, noski. Pues ez. Eta listo? Bueno, ni importaz bazaizu, aldatuko naiz, pijamarekin nago. Vale, Listo? Listo. Dantzarako prest? Bai. Ze dantza? Hasi nintzen zumba egiten. Zumba? Zumba, eta boskila bete ondoren irakasle bihurtu nintzen. Eta nire irakusten altzeniake? Bai, noski. Bai? Zumba? Zumba. Adibidez? Adibidez, hau zerrez bat. Osando, hori da. Bat. Bi. Oso, no? Primera. Zumba. Bai. Beste zerbait, adibidez? Adibidez, hip-hop. Hip-hop? Ojo, hip-hop. Musika honekin, primera. Beste dantzaren bat? Flamenco. Flamenco? Eta zein da gehien gustatzen zaizun dantza? Twerk. Dela. Twerking. Twerking? Bai. Sare sozial bat, zer da hori? Gerria mugitzea, ipurdia. Ipurdia mugitzea? Twerking? Bai. Ikasi nahi duzu? Bai, nahi nuke. Baina,
Ez zoaz apropos jantzita. Tuerkin egiteko? Bai, zeo zer badaukat zuretzako, Bai? Bai. Ba, guazen? Guazen. Horrela, ba, etorri, lotxik gabe. Hola. Hau egokia da tuerkin dantzatzeko? Oso egokia, bai. Vale. Primeran, eman bultotxo. Zergatik gustatzen zaizu tuerkin gehien? Oso sexy sentitzen nahi zelako. Sexy? Bai. Ojo, sexy. Bai. Nire bai? Kasuia, erdia baino gehiago. Zima gauzu. Duko dugu hau, sabela ikusita pizkat sexiago. Sabel polita daukazu gainera. Kau esos. Lehenengo ariketa izango da, hemen geldi gerria mugituko duzu aurrera eta atzera. Aurrera eta atzera, oso ondo. Eta pizkanaka abiadura hartzen, joan. Bai? Shake-up egiteko, jarriko nizo da, atzera. Egin behar duzuna da, gerria mugitu. Ez da honen izango musika jartzea. Bai, agian bai. Bai. Hemen txe. Así. Guazen bera. Eta orain hasiko gara ematen birak, begi. Hori da, ondo. Hori da. Eta puñeta eman. Eman gora, kote. Oso. Akrobazia bai, eta ez dakit ausartuko zaren. Akrobazia, ojo. Akrobazia bai. Dale, a ver, zu lehenengo. Orduan. Ikusi, nola sartzen ditudan nire belaunak ukondoetan. Ojo. Altxatu oinak lurretik eta pizkanaka. Gora. Eta ben. Burua jarri. Eta Ia. Baione, eskerrik asko. Zuri. Gozariagatik eta tuerkin klase honegatik.